Niken nun ikusten nere burua munduko txapeldun bezala, eta hola ez, gehiago zan, kanpoko jendian espektatiba zean gehiago, neria baino. Netzako likra janzten unian pixua bezala esan, askotan irutzen zitzaiten surfian hain itzala manga batian aingura jarrita izango banu bezala, ez? Markek, beraien kurrikuluma eskatu aurretik eskatze zieten argazki bat. Eta horren arabera, esponsorra zeukaten edo ez. Gaur egun ureta sartzia bakarria irutzen zain lujo bat. Eta bertan konpainia honian baldin manao, eta olatuak, hartzen bat, olatun bat, eta guztua surfeatzen bat, betire piztutzeit pixkat lehenoko mirian hori ez, baino bai asko baloratzetela sartu alizatia, eta uretan eon alizatia ez. Talaiatik. Egoera bat jarriko dizut. Etorri gara talaiara, eta begiratu dugu itsasora, eta olatuak badaude, baina haizeak erabat apurtuta, dana apartxuriak, olatu honen bat badakizu harrapatuko duzula, baina horretarako txarrasko pasa beharko dituzu, korrontearen kontra igerian egin, uretara edo buelta eta etxera? Surflari garaian, txapelketetan ibiltzen itzan garaian, uretara, dudik gabe. Dudik gabe, txapelketa askotan, horrelako egoeretan jarrute genuen, bereziki neska izan da, ze beti egoera okerrenetan sartzen ziguen, orduan ureta dudik gabe. Gaur egun, dikustet, B plana. Buelta eta bera, edo buelta eta gozaltzera? Buelta eta, edo beste lekuren bat topatu, edo beste, bai, nik uste baietz, gaur egun bai. Miriam, ima zongi etorri. Mila esker. Eskerrik asko. Zuei. Zuri zer ematen dizu itsasoak? Nei itsasoak oreka. Bereziki oreka, itsasoa beak. Ja, surfak guandik eta ez dakiten beste gorputz egoera bat emateit, baino itsasoak oreka asko, bai. Nola hasi zinezu surfeatzen? Nola dira Miriam Imazen hasierak? Galdera ez sekula jakin oso ondo erantzuten egia esan. Nik nire anaiei jarraika, beti, behaiek nitu nola oso, ez dakinetzako zian erreferente, eta behaiek surfeatu ite zuen, eta ni behaien atzetik. Behaiek futbolea, ni futbolea, behaiek surfea, ni surfea, eta holaxea zenitzan adina ez dut jakingo esaten, baino hasieran pixka txamperuakin, eta sautzen nola klasikoa ondartzan, eta pixkana, ana izarrenan tabla bat probatuz, eta holaxe, natural, izan zen nahiko natural. Xuxi eta Ibon, ezta? Bai, oida. Piskat, ez dakit azerretu denitza, piskat gaizki behiratu hemen zizuten bodyboard bat erosi zenuen. Bai, komunitoko diruakin. Komunitoko diruakin junginan osabak eman da gaina naiz goatzen gara hartan, baina, frantzialdea eman gitun, eta erosi nien 27.000 pestako bodyboard bat. Osea, posik aliatu nintzen etxean ere bodyboardakin, da bilagola behizun bat izan zen, osea, zeitezu. Bodyboard bat erosten. Baina, izan zen anekdota bezala, bai geho egila esan, bai asko ibilintzen bodyboardarekin, eta, harrapatzen edo zerrekin. Aipatu duzu, anaia futbolera, ni futbolera, surfera, etzen jezu geldirik egotekoa. Futbola, surfa, beti kirolzalea. Bai, beti danik. Etxetik ere aitare kirolzaria izan da beti, eta nik uste, kirolian topatzen ura bizkan ere lekua, eta eose gauza, egila esan, eta ondo emate zitzaiten, eta, hor, pixkan nik uste ikusita sentitzen itzala, eta orduan, venga. Anaiak aipatuta, goizo aldu zen duten Ibon, tamalez istripu batean Ibon Imaz, gaur egun Zarozko txapeleketak bere izena darama. Eta orain gutxi ikusi nuen, Instagramen edo sare sozial batean ikusi nuen Barton Lynch, munduko txapeldun izan dako Australiara bizarra hundiarekin. Esanez, itsasoa nola den beretzako botika, nola sendatzen duen berak itsasoa, eta baita hil zitzaionean adibidez, bera surfeatzera joan zela, eta antxe askatu zuela barrua. Zuri balio izan zizun surfak horretarako? Ez dakit, anaia hiltzenean? Bai, dudik, hilia puntuan jartzen eskite gila esan, ez? Itxasua nik garai hartan, itxasua eta surfa izan zen pixkat, bizitza salbatu edo, baina bai bideratu ninduna pixkat, ez? Buru belarri jarri nintzen surfian, bane bilen futbolian ere garai hartan, baina, surfan bidia aukeratu nun, berezik nik uste itxasuak ematezian horreka horregatik, ez? Eta zentzu ematezion pixkat, momentu hortan ere bizitza, ez? Garai hortan,
etzan gaur egun bezala, ez, laguntza daskaula, edo 15 urtekin galtzezua nahi bat, eta baseituan bideratzezu, ez, ni guain ere seme alabei, zehose gertatu ezkeo bakigu pixkatzeate jo, ez. Garai hartan pixka laguntzaiek urri josian, eta ez jakintasuna gehiago, eta aurre iritziak, eta gauza danak, ez. Ordu nahi asko lagundu zian surfak, egia esan. Eta geoa konturatu nahi sortaz. Jolasetik, pasazinen pixka bat, kirolera, esan ezagun surfean? Bai, hori da, jolas basan eretzako, geho bai egila da jendiak asko bultzatzen ziela txapelketetara, eta hola, ni hasieran pixkatzen, ni itxasuan ondo naho, lasai naho, ez? Baina geho, gauza batek bestea emateu, eta txapelketa bat, aurreneko txapelketa inun, ondo juntzitzeiten, beste bat, da hor pasan itzan ja kirola benetan pixkat zerillo hartzea, eta bueno, hola izan zen, bai, jolasetik kirola. Anaiak aipatu dituzu, beste erreferenterik? Zarauzko inguruko pixka surfe komunitateko jendia, Lehen hola izaten zen? Bai. Lehen etzegoen urrutiko referenterik, urbilekoak izaten ziren? Bai, alazian, hori, Pablo Azkue, Julen Elkaro, Mikel Troitiño, pixkat inguruan zeudenak, zian ere referente geoneska batzuk ere jardute zuen, Arantzazuk, eta Nereak, eta Marinak, Marimar, baina bereziki mutilan itun, mutilgiro batian esila naiz, eta esila, eta behaien itun referente, baina etzian, bai, berezikian nahiak, beti neskan inguruko jek begi biztan, baina berezikian nahiak. Monika aipatut lehen hola izaten zen, baina egia esan Zarautzen gaur egun ere hori horrela da. Alegia, erreferenteak bertan daude, ondartzan daude zurekin batera uretan. Hori da, Zarautzen sekretuetako bat, edo arrazoietako bat, hainbeste surflari hon ateratzeko, belaunaldi bat joan, eta beste etorri eta hainbeste surflari hon ateratzeko? Izan daiteke, nik uste baietz, ez? Zarauz da azkenian leku bat nun dago surf komunitate oso poli bat, oso lotu bat, daude ondartza bertan, leku desberdinak, baina azkenian geho hori, anaian omen ezitean txapelketan danak elkartzea, eta itea ambiente oso poli bat sortzea, eta geho da eroso, ez? Zarautzen bertati berta da, eta hor sortzea, ez dakit, adin desberdinetako kuadrilak edo esango genuke, baina, bueno, irekiak, baina kanpotik jendiare etortzea, jun etorri udako bisitariak bai, eta nik uste torrek asko laguntzeula dudi gabe. Bai. Nik gogoan daukat, irratian hasi ginenean surf emaitzak eta ematen, beti ziren emakumezkoetan eta hegoaldekoak, beti ziren Estitxu Estremo eta Miriam Imaz. Eta begira, hauxe aurkitu dut. Ez dakit, noizkoa den egia esan. Bai. Jolin. Urte batzu pasaia, bai. Hala zen, ez? Estitxu eta zu eta Estitxu, eta biok horra abiatu zineten, nik esango nuke, zabaldu gabe zegoen bide batean, ezta? Bai, egila da, Estitxu ni baino pixka lehentxioia hasila zeon, txapelketa, Europako txapelketetara, eta hola, bea hasita zeon, elkar ezautu ginean, oso ondo konektatu genuen, eta geho, pixka diru laguntzak eta etorri zianian, gindoa zen enpak. Bai, irratian ere bai. Bai, ala da, eta gaina goatzea beti irratsaiotan da esate ziguen, bueno, bain gontan zei galdetuko iguen, beti izan, nola zeateain laguna kanpuan eta uretan, areriluak, eta esan, bueno, separatu berdia gauzak, eta beti izate genuen, bate galdetze igun beste zerbait, ez? Baina bai, garai oso poli bat bizi izan genuen, egila da guretzat lujo basala, ez? Bagen egin oso ondo nun geunden, zein ginean momentu hortan, eta neska euskaldunak izan daz, olako kirol urri batian, ez? Euki genitun gure aukerak, eta baita ondoren bai ikustarazteko pixkat, zehola bide bat iteko, ez? Eta, bueno, gure aleginak genitun. Egila da, pixka simbolikoa sala dana, ez? Hasi berri zan, eta zan dana oso polita, dago pixkat olatu hortan, aprobetxatzen saiatu ginen izan genuen dana, konstante izan da, etzala mutilekin konparauta etzekala zer ikusik, baina, esate genuen, zeo bintzat, ez? Konformatze ginen. Zer eman zizun lehiatzeak? Kanpora atera eta kanpokoekin lehiatzeak? Ni lehiatzea beha zan igual, nere bidian, bidezaria, ez da? Ez dakit. Egin beharrekoa. Hoi da, egin beharreko zerbait, ez? Niken eskan, niken ikusten nere burua munduko txapeldun bezala, eta hola ez, gehiago zan,
kanpoko jendian espektatiba zean gehiago neria baino. Orduan, bueno, ni konpetitzen nun, baina horrek amatezian leku pila bat ezautzea, jende ezberdina ezautzea, eta pixkat pixkat engantxatu itei zure bai, ez? Pixkat ezagun izaten astezea, eta uste zuzeo zertzeala, eta, bueno, uste jozu pixkat horrei, eta gehoa bai konturatu nahi zela eman ditela esperientzia asko, eta erraminta asko, eta rekurso asko bizitzarako ere bai, ez? Ze bidaia gogoratzen duzu, nola gogoratzen duzu garaiura bidaia aldetik dena zuekin beharko zenuten, antolatu bidaia, dena? Dena. Gaina kontratuak eta izatezian urte batetik bestea, orduan ezin genuen ere ezer proiektatu, ezer fantasia gehiagi ez genuen buruan. Orduan, geneukan diruan arabera, antolatze ginen, ikusten genitun zeintzian txapelketa ondoen edo zetoskigunak, eta horren arabera alba genuen elkarrekin jun estitxu da bello jute ginen, da bestela, bakoitza bere bidetik. Bidaiatu izan dute bai odeiekin eta hoekin ez, Ego Afrika, estitxu etzitzaion ondo etortzen, estitxu beste batzukin ditu nik estitutenakin, baina, Australin eta leku ezberdinetan egon geha elkarrekin, eta oso ondo pasatzen genuen. Gila da, oso ondo pasatzen genuen. Ginean, ez dakit, ordu pila basartzen genitun uretan, etzian gaur egungo entrenamendu antolatu hoiek, eta ezer, ez? Gutzako zan surfa, uretan ordu pila basa, eta urtatik kanpo parre pila hain, eta algenuna, geneukanakin, algenuna, baina oso oroitzapen politak, garai hortakoak, egia esan. Nik gogoan daukat, pixkat, ez dakit, nola esan, likrak estutu egiten zintuela, ez da, lehen esan duzu pixkat. Zuk nahiago zenuen, free surf, alba da bidaiatu, olatuak hartu, egin behar dena, bideo bat egin behar bada, zerbait egin behar bada horrekin egin, baina zuk nahiago zenuen beste bide hori. Bai, ez ditxu adibidez asko ez dakit, kompetitibagoa edo zen, ez? Eta da, baina nahi bai, netzako likra janzten unian pixua bezala esan, askotan irutzen zitzaiten surfian hain itzala manga batian aingura jarrita izango banu bezala, ez? Eta izatezan, nire txandatik atea eta libreki surfea junda esan, bale. Hola bai. Ez, hola bai, ez? Bai, epaitua sentitze hori eta enun oso ondo kudeatzen. Eta, baina, hola xan, ez? Azkenian norbean izakerakin ebai joa, eta junitzen pixkana ikasten hori ere, eta harino osan likra, baina enitzan sekula nahi bezain lasaioten txandetan. Gero egin zenuen pixka bat beste hori, ez? Saiatu zinen bide bat egiten bideiekin. Bai, aukera emantziaten hori da. Bai, aukera emantziaten txapelketen mundua utzita geho, ze inun beti izan naizola oso polarizatu bezala, ez? Edo txuri edo beltze, hori da. Orduan, komentatu nun ja enula txapelketan jarraitu nahi, eta hau ja banitu 26, 27 bat urte hola, eta orduan aukera emantziaten, pixkat erreportaiak iteko, eta pixkat luzatu alizan horren patrozinatzaileekin eta hola, eta baina, bai, hor lasaiago, hor beto, bidai poli batzuk ere egin genituen. Gogoratzen duzu, bakarren bat hola bereziki? Bidai oso poli bat egin nun Mentaua irletara, Sumatrara, oso berezia izan zen, zei izugarrizko itxasaldiak eta egin genituen da horren. Osan ere bizitzako, lendabiziko, esan genuke, benetasko tubo honenak initun, ez? Orduan bai hori gelditu zela, gehoa errepikatu nitun, baina izan zen hola, oso berezia izan zen. Espero enun bidai bat izan zen, pumnatera zen, internazionalki jendia etorri izan berta, argazkilariak eta dana, eta bai, izan zean egun oso intensoak eta horre pixka mugaekin jolasten. Baina bai, polita izan zen berezia. Lehen esan duzu, gurea gauza bazen, mutilena beste bazen. Bai. Garai hartan ere pentsatzen dut, gizarte aldetik ere, gaur egun, alegia, erresagoa da, neska bat entzat ezatea surflari profesionala izan nahi dut. Garai hartan, zuk hori izan zenuen, eta zer? Nik igual... Hoetzen nuen esan ere egin. Osea, saiatzen itzan, karo, garai hartan diru laguntzaz aparte, jarri zizkiguen bai psikologoak eta hola, ez? Eta orduan haiek, itezi zuen idaztia, helburuak zeintzu zian, eta hori dana, ez? Orduan nik idazten itun, baina etzian, oso burutik atatzen zian, enitun, iruditzen zitzaiten dana, zitzaiten oso erreala iruditzen, ez? Ez detuzte sekula sinistarazte iritsin itzanik. Baina, ez dakit, zure inguruan? Nere inguruan... Etxean, herrian... Nere inguruan nik uste
baiet, behaiek ikuste zuten nigan, nik ikuste nun zerbait, izan daiteke ez, espektatiba horiek eta gauza horiek. Baina bai, kanpotik bai jasotzen nula jendiak hori horrela bizizula, ez? Nei pixkat, egitezitain abstraktua, egitea esan. Bai. Surfeko markantzat, ez dut esango denentzat, baina askorentzat behintzat bai, emakume surflaria ez da izan emaitza, ez da izan kirol errendimendua, izan da bikinitan agertuko den norbait, Mirian. Hori nola bizitzen da? Egia da, ni nere kasuan enula hainbeste hola bizi, baino bai nere inguruan zeuden beste estatu mailako kirolari batzuk, surflari batzuk, zuzen hola izan zan, Markek behaien kurrikuluma eskatu aurretik eskatze zieten argazki bat. Eta horren arabera esponsorra zeukaten edo ez. Esan oso erreala. Nik enun hori hola bizi, nien naiz izan sekulare, beti, igual kointzidituzun, nere esponsorrak zuen taldian, zeudela oso markatuta zeintzan akziokoa, eta zeintzan argazkitako kanpokoa esango genuke da nik, nola akziokoan neon. Alde hortatik oso konstienten itzan hori hola sala. Baina nik enun hola bizi izan. Hori aldatu da? Edo sare sozialekin areagotu egin da? Areagotu egin da du digabe. Bai. Gaur egun sare sozialekin surflari neska desente daude emaitzik euki gabe, Nadia, Janire, Anete hauekin, ez dakiten, inberduen lan guzti hori ez dakaser ikusik beste sareetan dabiltzen batzukin. Lan adalare bai, baino ez dakipa. Ez dakit ondo erantzun dezakedan hau inor faltatu gabe ez dakit sariena gai meloi handi bada. Eta gaur egun oso presente dago, eta surflari neska desentek bide hori hartu du, Eta hartu ez dutenak, hor dabiltza buru belarri, behaien bizitza kirolari bezala duinki aurre ateatzeko. Eta horri nola egiten zaio aurre? Nik ez dakit gaitasuna dakaten hortako, nik uste dala zerbait oso handia nahi gainditu iteiten zerbait da. Beraz, norberak pertsonalki aukeratu egin behar du. Nik uste gaur egun... Edo hemen ez naiz sartzen, baina zuk esan bezala, oztopo gehiago ditut. Hori da, orduan hor ja baloriak eta ez dakit. Karo, gehor norbeak daskan espektatibak, noaino nahi dun iritsi ze modutan, eta ze nahi dun lortu, eta gehor gauzasko sartzea, ez bakoitza daskan beharrak, eta karo, oso zaila da, ze sartzen baseare noaino sartu, nola jarri limitia, ez? Irutze zait, nik ikutuko esteten zerbait bazpare. Gai potoloa da. Ez dakit nitaz fiatzen naizen. Gauza batzuk aldatu dira hoberako, alegia hobetu dira, gauza batzuk, esaterako, eta beti horri begiratzen zaio. Diruzariak txapelketa askotan parekatu egin dira, eta, sari bera dago, ez da, gizonezko mailan eta emakumezko mailan. Eta aldatu da beste gauza bat, niri bereziki, nik pairatu gabe, zuek pairatuta, beti oso iraingarria iruditu izan zaidan, eta lehen zuk esan duzu zerbait, eta da, olatu honak mutilak guretara. Olatu txarrak neska guretara. Niri kasik diruarena baino iraingarriago iruditzen zait hori. Bai, hori holaxe esan leheno. Holaxe esan, geoa pixkat kejatzen da kejakata ziginan, eta zizian pixkat gauzak aldatzen, baino bai, gaur egun eskerrak, eske presio bat zeon, ja aldatu berra zeon, gaur egun ja ez detuzte... Karo, hain garrantzitsua da ze itxura ematezun, ez, gauza bat, ez dakit zein dan arrazoi zehatza, ez dakit benetan dan... Itxura ematea da? Ez dakit, baino inberreko zeo zertzan. Bai. Orduan, ez, itxura emate izan daiteke, ez, gaur egun horrek pixo ondila daka. Eta, baino bai, aldatu da, eta eskerrak arrazoi bateatik o besteatik, baino aldatu da, eta horri eutxin bertzaio du digabe. Mirian, irudipena dukazu profesionalizate horretan bide bat ireki izanarena, atzetik etorri diren hoientzat, ataka batzuk ireki ditugu. Sinistu nahi dut baietz.
Osea, gu bagen neukan pixkat, estitxu da bilok asko hitz egite genuen hortaz, ez? Ikuste genuen, belaunaldi, osea, gure urrengokoak etzeudela. Eta zeudela urte askota, ez? Baina, bueno, baina hori nadia bereziki aitu izan dio, nire izena aipatu izan dula, eta esateta, bale. Osea, ingenun hor, zehose bai, ez? Zehose ikusiak izan ginen, eta nire euskarri handi bat basan hori, garai hartan, bai? Esaten nuen, bueno, behintzat, esate zuten oso abstraktu ite zitzaiten pentsatzean nire burua munduko zurlari honetakoen artean egotia, ez? Baina bai eusten hilola asko horri, ez? Bueno, urrengoentzako, eta horrek bai emateziala, hola, jarraitzeko ere bai beste hori euskarri bat, ez? Motivazio bat, edo zerbait erreala bezala, ez? Gero, asko etorri dira atzetik, denak ez ditut aipatuko, baina, bueno, ez dakit, Leti Canales, Garazi Sánchez, Ariane Ochoa, eta gaur egun, bueno, Nadia aipatu duzu, Janire eta Anete ere aipatu dituzu, nola dagoen, ez da? Surfa nesketan, zen mailatan daukagun, ez da? Bai. Egia da, justu Ariane, Garazi eta Letik oso bide polita induela, aidea lusatzen alduen dana, eta nik uste referente oso onak, Nadia zesan, herrikoa eta txiki-txikitatik ezautzet, eta humiltasuna, paltasuna eta lana, ez? Da, bea definitzeituen hitzak, Anete eta Janire Zumaiarra dia, baina egia esan saltzan hainbeste, hainbeste ondia, diala pixkate bai, ez? Gure komunitatekoak, eta guain badatoze bai gazte hauak, ez? Naia eta Kora Calderón ere datozela oso indartxu eta oso gotxu, eta nik uste proiektzio oso politakin, eta badaude beste hainbat, guantxe igual ez da eskatena oso presente, baina, bueno, badao bultzada bat, eta, eutzin bertzaio. Aipatu ditut, eta ditugu, hegoaldekoak. Zehor bai egon dela aldea. Akaso orain gutxiago, baina zuen garaian gehiago, ez dakit, Emmanuel Jolie, Polina Do, gaur egun Sara Leizeaga dago, Ainoa Aizpa ere bai, hor muga bat egon da. Hor bai egon dela muga. Surfean, ego eta Ipar Euskal Herrian, Frantzia joan delako ez da izen bat urte aurretik, hor muga desentea egon da. Bai, garai hartan gaina, hortaz, bai, basaudene bai, Claire, Karabatxos, eta beste hainbat, oso, bai, hori eramate ziguen, hori urte pila bat gure aurretik. Baina bai, ondala hor, bai, zuk esan dezu bezala muga bat, eta aldaketa poli bat, eta bai, egualdian indarra eman dio, eta horrela jarraitzi espero deu. Egia da, guain ikustea iparraldian hori esan dituzunak, ez? Leizeaga Aizpak eta ez dakit, ez diet gehiagi jarraitzen, baina pixkat hor gelditu da asuntua, ez? Emate guen egualdetik datorrela bultzada hori, eta pixkat aldatu dala bai. Baina, bueno, alde hortatik pixkat nire ignorantzitik, ez? Iparraldean, bai, Leizeaga Aizpak eta pixkat ikusten ditu konpetitzen daula, baina gutxi gehiago. Zuk surfa jarraitu baino gehiago, egiten duzu, zan nahi dute, hola izan da, zure ibilbidea, ez da? Bai. Jarraitu, gehoa, ja pixka txapelketetan da sinitzanian, eta hola, bai, asinitzala, gehiago jarraitzen, eta gaur egun ere jarraitzet, ni txapelketetan ibiltzen itzanean, baino, osea, garai hartan baino gehixio, ez? Hasiera haietan nik surfaiten nun gustoko nulako, eta hori ematezialako zerbait berezia, baino enun, neka nola inor, ez dakit idolatratzen edo ezer, ez? Eta gaur egun zehose gehixio jarraitzaitut, bai, bereziki neskak, eta gustatzen zaite gila esan beti nau behitzen, noiz dakan txapelketan bat, beste, eta bai. Txapelketak aipatu ditugu. Nola ikusten duzu emakumen presentzia uretan, txapelketatik kanpo egunerokoan? Asko handitu da. Bai, ikaragarria handitu da. Egia da, igual komentatu berdetela asko dalare bai emakume azurlari proiektua esker. Nik uste bereziki heldutan, ez? Nik uste gaztetan badaola guandikan lan aiteko, baina emakume presentzia ikaragarria da. Gaur egun uretara sartzezea, pikoa jutezea, eta gertatu itxantzait neska gehiago mutila baino. Gutxitan, eta guandikan harritu ite gaitu, horrek nahi du esan guandikan lana badaola aiteko, baina bai asko aldatu dala, eta presentzia nabariki handitu dala. Bai. Emakumean surflari aipatu zuri 2014an sortu zen, zu beranduago sartu zinen hor, ibili zara, monitore, eta talde horretan sartuta, behartzen horrelako zerbait? Bai, nik uste proiektu oso lagungarria izan dela pixkat emakumean alduntze edo, gehiagiretzai gustatzen hitza, baino
Ni hasi nintzen, bai, 2014an hasi izan proiektua, ni hor amatuasunean egon buru belarri sartuta, eta gutxi gora bera 2018an hola deitu ziaten, parte hartu nahi nun, bertzuela hola monitoran bat pixkat, zehose gehiago sekina errendimenduko klasiak emateko, eta hola hasi nintzen, apal-apal taldetxo txiki batekin, eta bideos grabatzen nien, eta pixkat zuzenketak eta hola ite genitun, eta hola xe geotaten gehiago nekan libre, eta junitzen talde gehiago hartzen, eta sinitzen baten nibelik etzekan taldia hartzen, eta hor, benetan horrek engantzatu nindun nik ustet. Ze horrik uste nun, etortze zian zerotik, hor nahi pila bat erakutsi ziren, ze bakaro, errendimenduan eretzako erresa zan, ze bazian, zerbait base bat basekaten neskak, eta hiei erakustia erresite zitzaiten. Baina zerotik hartu nitunak, eta bakoitza zetorrela bere motxilakin, bere beldurrekin, bere arazoekin daula, ez? Hor hartu eman hortan, asko ikasi nun, eta azkenian emakumea zurlari da, aitzaki bat, ez? Emakumeak elkarrekin beste ekintza bat iteko, nun gaina itxasuan sentitzeiala oso zaurgarri, ez? Danontzat da leku bat oso arrotza esango genuke, ez? Aldaketa asko dazkala, orduan elkar batak bestiai lagundu eta zaindua sentitu, eta pixkat nik behintzat nire amatasunak gainare bai emantzian esperientzia hortatik, nire taldiak eta sortu zian pixkat olako, ez dakit, leku eroso edo leku babes leku esela, ez? Eta nik saiatzen itzan, nire ikasle danai ematen, alnitun erraminta danak, baiek autonomia bat lortzeko uretan, eta geho autonomia horrek emate zilonare bai, geho uretatik kanpo ere erabilializateko, ez? Orduan pixkat surfa esan aitzaki, nik ustet nire kasuan behintzat, ahalduntze bide hortan edo laguntzeko, ez? Amatasun epatu duzu, bi aldiz, ama ere bazara. Bai. Ez dakit, itxasoak, surfa, natura, zer ematen die umei aurrei surfak? Nik uste behaiek konstiente izan gabe, nahi bere garaian ematezin bezala oreka bat emate jola itxasua beak, ez? Eta surfa kirola izan da, beti mugimendu hori, ez? Pertsona bezala berdeu mugimendua, baserriak eta baserriloko lana bukatu zaizkigu, ez? Eta orduan asmatu genuen kirola. Eta kirola inalizatia itxasuan, nik uste dela lujo bat, eta umientzako oso beharrezkoa. Gaur egun bereziki, ez? Emateieten lasaitasun eta horrek aurregatik. Ez gara Australia, ez gara eskolako jolas orduan tablarekin uretara joaten, baina uste duzu eskolan eta denean gehiago txertatu beharko litzatekeela umeengan surfa? Oso polita izango litzake, ez? Eta sustatu beharko litzake, baina egila da bizigia leku bat, dian ez dala, zuk esan desbenzela ez gaude. Ez gaude udan urte guztian, eta surfa, gorra da. Neguan hemen surfa oso gorra da, eta berdezu material oso ona euki, eta da lanketa bat iten, eta bai udaberri aldea, bai udazken aldea aprobetxatzea, eta eskoletatik eta juteiare bai, taldetan surfea, eta hola, aldana, nik uste sustatzen jarraitu, eta geho hortik baten batek benetan lotura binkulo bat iten badu, jarraitu desala, baino nik uste bizigian lekuan bizita ez da kirol erresa, batez ere gainak gaur egun ez gaudelako oso ohituta sufritzea, ez? Eta surfa gor xamarra da neguan. Zuretzat orain uretara sartzen zarenean, olatuak bakarri dira garrantzitsu, edo ingurunea beste gauza batzuk ere bai? Bai, dudik gabe. Garai batian bai sartzen itzala oso fokus eta olatuak eta hola, baina gaur egun ureta sartzia bakarri ja irutzen zail lujo bat, eta bertan konpainia honian baldin manao, eta hola, olatuak, hartzen bat, olatun bat, eta guztua surfeatzen bat, betire piztutzeit pixkat lehenoko mirian hori ez, baino bai asko baloratzetela sartu alizatia, eta uretan eon alizatia ez. Egotia bakarrik, ikusten, begira, lasai, bai. Azkena, miri, zeuk erantzun, galdetu ez dizudan zerbait, esan nahi duzun zerbait? Ez bereziki, neskerrak eman, nitaz goratzeatik, eta horrelako espazioak sortzeatik, eta hoxe, surfa simpleki oso marabila badala, eta animatu jendia, ez? Probatzea itxasuan beste esperientzi batzuk izatea. Animo ba. Eskerrik asko, Mirian. Mila esker zuei. Talaiatik.